Egunon guztioi eta benetan mila esker gaur bilgunera hurbiltzeragatik. Gasteizko aurrekontuak Euskal Herria Bilduk herritarren bizitza hobetuko duten akordioak lortzeko duen gaitasunaren erakusgarri dira. Herrialde gisa ditugun erronken aurrean proposamen zehatzak jartzen ditugu mahai gainean. Babes sozialean, etxe bizitzan, sustapen ekonomikoan eta enpleguan, klima aldaketaren aurkako borrokan eta bizitzaren garestiari aurre egiteko. EH Bilduk erakusten du lortzen duten akordioek edukia dutela eta helburu argi bat ere, jendearen bizi baldintzak hobetzea eta eraldaketa sozialaren aurrera egitera. EH Bildu herritarren zerbitzura dagoen tresna erabilgarria da. Interes orokorra eta herrialdea lehenesten ditugu interes alderdien aurretik. Lehen, jendea eta euren bizi baldintzak bermea, eta horretarako ezinbestekoa da lankidetza. Hori da, EH Bildu Gasteizen eta erakunde guztietan lan egiteko modua. Egunerakotasunean zentratua, hemen eta orain konponbideak eskaintzen eta baita ere interes orokorra lehenesten dugu. Akordioak lortzeak ikuspegi zabala eskatzen du, errespetua eta lankidetza, eta EH Bilduk bide horretan jarraituko du lanean. Gasteizko herritarrek agindu argia eman ziguten udalerriko lehen indar politiko gisa. EH Bildutik 40 neurri aurrerakoi baino gehiago martxan jartzeko ideiak eta aurrekontuak aurkeztu ditugu. Legealdiaren hasieran ezarritako lan ildoetan sakontzeko. Eta orain horiek gauzatzeko legealdiaren amaierara arte lan egitea izango da gure helburua. Gaur bildu gara hemen, bilera batean hori lantzeko eta horretan zentratuko gara gure ahalegin guztia.